Nik betitik Zugarramurdiarra izanik, beti izan dut halako kezka ezin egona edo herrian gertatutako masakre untaz, eta nolabait edo zorrak itatze alderat edo gure arbaso horien duintasuna berreskuratze alderat, memoria historikoaren beharra ikusten nuen, herrian inbeharrekoa, eta Asiskok izigarriko lan ederra egin du komiki untan, kontatutako untan, eta nik eskertzen dut aukeroi eman izana, orai gure arbasoen izena garbitzeko aukera eman izanaz. Eta hori egin dugu galeri untan hemen agertzen diren personaiak, ez dire bakarrik Zugarramurdiko prozesuan zigortuak izan direnak, bertze prozesu batzuetan ere bai, eta pairatu zutenak injustizia bera, eta baita ere gure arbasoak sintxifrikatu zituzten horiek ere bai, horien ibilbidea ere ikusteko. Nola finitu zuten batzuk eta nola finituzten bertzeek. Orduan, ez dakite, konten naiz ikustea behingoz edo nunbait geldituko dela Euskal Herrian bildua desmasi hori, edo xeazione hori, eta hemen dire eskualerriko herritar raunitz, zein kanpotar bakotxak egindakoaz idatziri geldituko dena.